zenbat hitz ta zenbat gau muga eta arau dibortzio baten historia da hau. Zure arrokeriak, zure zelo gehiegiak, zure arnasak ito egiten nau. Nonda zure garra, zure grina, Brasiletik etzara berdina. Itzali zen pianoa, gurea ez da sanoa, borboia joan zen hiere banoa ara. Bela uniko nahi nauzu ezin, zutituta, zuri eldutan. Zazu irakiten ez du hizkuntza bera egiten. Ni ez naiz zure lorea, altzaria folklorea, beti izan zara konkistadorea. Bela uniko nahi nauzu ezin, zutituta, zuri helduta nagoen ero, nago zatituta. Espainia lastana bukatu da geurea. Penses, Mali? Jo crec que... A veure, no hi té res. Ah, no, ni jo. Però em sembla que a ells tampoc els hi va massa bé. Potser és la crisi dels 40. Què va, home, això ve d'abans. És una parella que ja no s'hauria d'haver enrotllat. Això era un polvo d'una nit i després cadascú amb les puces al seu llit. Zukere badakizu gure abukatu dela. Harren eskatzen dizut, etxe pijoan zaitezela. Artu gauzak ustu gela, ezin zen segi horrela. Beti gaizki, beti berdin, etzazun egarrik egin. Mesian doztazu zure senideen argazkia. Galindu ekis jauna, franko eta beste guztiak. Osborneko zezenak, talente juela dunkiztia. Beinola izan dinen, horren azken izpia. España la está na bukatu da geurea. España lastana, bukatu da geurea, ai España lastana. Ai España lastana, ai España lastana, bukatu da geurea. Vale. Ya, que hemos trapo, trapo. Hemos trapo, trapo. Vale, que se me da aquí, vale. Pulpul. Sana cuidado la durea era más su reconquista cuando ya ganó para quizá España la sana nunca duda que sea Venga. Activa. Vale. Para
Un slammer, un slammer. España lastana, bukatu da geurea, y España lastana.